¡Hombre, Anchón! ¡Vemos ya! Dos batingo de un. Bye. Se, bueno, geranio, África, reintensivo, agondo de un año. Artu, bizilagun. Zagitau. Bye. Disinfecta windet. Oin oso modan daota, oso modan da, oh, bizilagunen artien eta errazioak eta hobetzeko, bingo komunitario ma, eh? Bingo, bai, modan daolako. Eta ez da broma, ze herri askotan martxan jarri deben, hortan ere ari gara joan. Askotin gaur inda. Gaur inda. Eta askotin... Bingue. Bingue inda, askotin gaur. Kasuretan. Ba, na, aizki belkalien, eta... Eta hau aurretik jain zan, ze iniziatiba bat jarri da, uste, Sevillan, saretan ikusi du bideo bat, nahez ikusi zondo. Eta aparte, aguantaz aparte, ez dia gehatu bingokin bakarrik, eh? Airo bikitean saiatu dira. Mira. 140! 49! 49! 49! Oh. 89! 89! 89! 1893! Ambientie, Pedro! Bigarren horretan ari zinen aerobik egiten? Bai, da komunitate ejemplarra esango genuke. Vale. Dugu erik jaztu zure... Eren ugarria era bat. Nik gora indik ez, Iban. Ez que, garo, zuain etxe berri batea juntako ezea. Hori da. Ez dago gara inbesteko egia, eta hau, bueno, igual publikoak ez dute aitortu. Presidentea nahi, Iban. Nire ezkaratzean. Babakizu. Beraz, igual... Bihar. Ez proposanen modura. Derrigortuko ditut, nire bizilagunak bingoan aritzera. Bingoan aritzera. Oso nahi ban. Ez dakit hor die, zure pixu berri honetan, maskotaik bat laukezun, ze dakizun bezala... Nire honek ez... Bizilaguna bai. Uste dut ez dagoela... Ez que bakizu separatzean, ez que etxetik ertetzeko balintzatako bat da, txakurra paseatzea, ateatzea. Hori balaike, hori balaike. Karo, etxien jendea agobia ute zein du, txakur, gazali baukezu, ze ateako zu paseatzea. Jendeak, oz, zer, betxu. Etxekoet paseatzea, etxeko radiadorie. Jasta, haizi hartzeko, hor ba, munizipalak... Egia da, maskota beroa ematen du. Karo. Hoxoa ba da. Munizipalak gerturatu ezkio, ezke haizea bertzun, gaixua gaizea bertzun, eta kitio. Eta gero baita ere badao, beste jende mota bat, ni bezala, atzo itzen genuen, musika elektronikoa iburuz. Zu bezalako jende mota, Iban, nola sentatuko dugu, zezakutan. Musika elektronikoz baleak, sango nuke. Bai, eta DJ, en plan, musika pintxatu, raka, taka, pumba, ta. Gane, oi. Jendiek, aprobetxau du, etxeko, nola zango duke, britozeramika, zarroxek. Britozeramika. Lehenoko britozeramika, gasezkoxek. Bai. Haizu, ba, DJ Plater bezala, zeiru itzetatzu ideia. Baina, itzalita beti ere. Ba, itzalita. Nahez ikusi bide ba. Baina, oski. Venga. Pansako argita guzti. Iban, segi geranioak zaizte. Nizte duko bideo topatzen eta geranioak ureztatzen. Gero ikusiko geha, eh? Txalo bero bat, Iban. Venga! Zora gari. Eta natorren balkoira. Hola! Iban, geranioak. Geranioak japizke podritzen aziz ezkiteta. Ez dira intensiboak, Iban. Ez, alare hona ikonuke fokoa beste nun batien jarri. Hau da. Komuneko paperetan. Ze pasatzen nahi da, Antoan? Ze pasatzen nahi da? Demora gutxian zi objektu preziatu bilakatu da honegu, eh? Supermerkaure junta ez da hola, bate? Bate, ez da hola. Anguloak? Ba, jendeak, nint betxatzen nahi bakarrizala, gauzak itxeko komunia, baino? Gauzak egiteko. Emateunez ez du hortako bakarri balixo. Jendiek, ibiltzeu, hau, ja, anteatu nahi zati gastatzen nahi ez. Ariketa fisiko etxeko. Hortarako ere bai? Hortarako ere bai. Kusi, bera. Txikin zehain bat gauzein lekeien, eh? Koskola apustuan ere aritzeko balio du. Ezte merkedien. Hori da. Gero alare, baina bigarren zea erabilpen bat emalek ezako, komuneako. Alare, jendik ideia ona dauzke. Jendik ideia txukune dauzke. Onak, Iban. Baino beste batzu nola esango nizuke banik. Ez ainoanak. Imaginazizue askoten eskutatik junik ezako, eh?
Puritzako. Eitxo aukeran. Bai, bai. Zentzutasun hori askotan. Zer gabiltza, nortea galduta. Bai, pixka da izaku jan beste demora etxien sartute. Gandiek, kunun biso bat balkoien montatzi ere. Hori okurritzi ere. Ba, bat emati okurri duzako, bai. Ez da izango, Iban. Okurri duzako, beira. Buenos días, seguimos retransmitiendo en directo. Esto es desde mi otra terraza. Que no vamos a morir de coronavirus, pero vamos a morir desde unos columpios que ha puesto mi vecino para que estén los críos en vez de en el parque que estén allí. O sea, que lo más fácil es que salga la cría despedida por el balcón y muera atropellada por un coche o le caiga el del estanco encima de la cabeza. Pero tú fíjate, al loro la cría esta, la hostia que se va a pegar, que va a salir disparada por el balcón. ¡No la va! ¡Ona zen! Quiero ir a dasar hecho bat edo. Bai, esan berra duketalare, urrengo egunien ez zula horrek asko durau, urrengo egunien... Bai, txiringitoa desmonta egun dixo behar. Ze hor, araudi batzuk ere izango dira, noski. Eta juntzien bere etxea guarde zibiak, eo, polizisek edo, eta ala. Ez dena delakoa. Alare, oain, bai, izango etena gauzta bat, ondo itxe duna, egunero itxe duna, zortzitan, puntxu, esan du Jon Plaza. Txalo, Ordura daukaz. Oita zortzian, Joni Plazen alde. Ba, zortziten ertetze deu, deno beti txalo jotzea. Ba, ospitaletan lan eki duten, langile danon alde, eta gure, ba, osasunan alde, lan eki dutenen alde. Hori egunero itxe deu, eta nik bideo baten, laburtu indet hori den da. Txalo guztiak, geira. Dano batea juntatze gehan nien, gauza baten alde. Iban, balko jontatik, txalo jo nahi dituz. Eskerrik asko. Iban García! Eskerrik asko, Guadilla! Eskerrik asko! Eskerrik asko! Eskerrik asko!